Haupa, jaiza Tania gara, aizpak eta noberek ebentzeko sortzaileek. Gerniken gauz kokatute Urdaibaiko bihotzien. Ekitaldi esklusiboak diseinatzen doguz, beharrezkoa den dana koordinatuz. Ekitaldi desberdinak eitzen doguz, korporatiboak, feriak, merkatuak, esperientzi gastronomikoak eta sozialak, ezkontzak eta urteurrenak. Ekitaldi ez gain bebai beste zerbitzu batzuk eskaintzen doguz. Katerinek, espazioen dekorazioa, musikie zuzenien eta makillajie eta hilea painketie. Ekitaldi bat antolatzen pentsetan bazabizen, badakizun hora ditzu bizun. Noberek, events.